Perdón. Arratsaldeon, eta ongi etorriak berriz ere Elbiar Solasaldien 3. saio honetara. Gaurkoan pentsamendu kritikoa garatzen hitzaldia emango digu Agustin Arrieta Urtizbereak. Agustin idazlea eta filosofoa da. Filosofian doktorea eta informatikan lizentziatua. Euskal Herriko Unibertsitatean irakaslea da filosofia fakultatean, gaur egun. Eta pentsamendu kritikoa eta zientziaren filosofiaren inguruan egin izan ditu hitzaldi eta azterketak. Eta gaur hain zuzen ere pentsamendu kritikoaren inguruan hitz egingo digu. Beste solasaldi guztietan bezala, amaieran, galderak egiteko aukera izango duzue. Eta besterik gabe, hitza emango diot Agustini. Eskerrik asko, eta nahi duzunean. Joder. Bueno, entzuten da ondo? Lehenik eta behin, eskerrik asko antolatzaileei horrelako jardueran mota bat posible egiteagatik eta niri parte hartzeko aukera emateagatik. Ez da normalena izaten. Printzipioz esan beharko nuke aukera ona dela. Sinisten dut disiplina artekotasunean, behin baino gehiagotan aldarrikatu dut, baino inpresio daukat gizartea eta hezkuntza sistema beste bide batetik doala. Eta gutxienez horrelako jardueren bidez irudika dezakegu zertan den disiplina artekotasun hori. Benetan pentsatzen dut ona dela gizartearentzat disiplina artekotasuna eta bueno, aukera eskaini didate testuinguru honetan Elhuyarrek antolatutako solasaldi hauetan parte hartzeko eta ea aprobetxatzen den egoki. Izenburuak dio pentsamendu kritikoa garatzen. Agian norbaitek pentsa dezake eskaini daitekela errezeta bat edo algoritmo bat pentsamendu kritikoaren garapen hori agerian utz dezakena. Eta ez dut uste horrelakorik dagoenik. Duela gutxi hau irakurri nion Ted Chiang idazleari gaztelaniazko aldaeran Exhalación izenburuko zientzia fikzioko liburu ederrean. 20 urtez bizitza honetan izandako eskarmentuaren ondorio gisa zentzu komuna eratu nahi baduzu, 20 urtez jardun behar duzu. Denbora laburragoan, heuristiko baliokiderik garatzea ez da posible. Esperientzia hori ezin da algoritmikoki ulertu. Asko gustatzen zait pasarte hau. Bueltaka ibili da paper honetan. Ez nekien hasieran, erdian edo bukaeran jarri. Baina garbi neukan jarri behar nuela. Chiang zentzu komunaz mintzatzen zaigu. Eta nik pentsamendu kritikoa gaur zentzu komunarekin lotuko dut. Jarraian ikusiko dugun bezala. Baina gogora ditzagunaren hitzak, ez dago lasterbiderik, ez dago heuristikorik, ezin da algoritmikoki ulertu zentzu komunaren bizkarrean dagoen esperientzia osoa. Gauza bera esango dut pentsamendu kritikoaz. Egin dezakeguna da joko erregela batzuk zehaztu. Baina joko erregela horien baitan askotariko aukerak sor daitezke. Askotariko partidak joka daitezke. Eta hor sartzen da Chiangek aipatzen duen eskarmentua.
algoritmikoki ulertzerik ez dagoena. Joko erregela hoien inguruan mintzatuko naiz. Jakinaren gainean egonda erregela hoien zerrenda eztabaidagai dela eta irekia dela. Zehatzago, pentsamendu kritikoaren bi alderdi bereiziko ditut, eta haien inguruko oinarrizko lanabesak, gaitasunak alde batetik, eta oztopoak eta arriskuak bestetik deskribatuko ditut. Kontua da lanabes eta gaitasun horiek ahalik eta ongien erabiltzea eta arrisku eta oztopo horiek ahalik eta ahulenak izatea. Orduan hala gertatzen baldin bada pentsamendu kritikoa kalitate handiagokoa izango da. Pentsamendu kritikoa hobetzeko ahalegin horretan Chiangen aipatutako eskarmentua sartuko nuke. Hain zuzen, heuristiko edo algoritmo batera murrizterik ez dagoena. Aipatu nahi dut, hitzaldi honen azpian dagoen intuizioa. Nik intuizio badaukat eta azken finean kontatuko dudan guztia da intuizio horren garapena. Intuizio nagusi badago. Gure usteak, gure iritziak, gure sinesmenak zaindu behar dira. Usteen zaintza da gogoeta honen azpian dagoen ideia edo intuizioa. Zergatik zaindu behar dira? Zaindu behar dira inguru bat partekatzen dugulako. Inguru hori ahalik eta ongien ezagutzea komeni zaigulako. Eta gure usteen arabera jokatzen dugulako. Horregatik usteen zaintza publikoa eska daiteke. Zaintza publiko horren inguruan ulertzen dut pentsamendu kritikoa. Zaintza horren baitan, hau da, pentsamendu kritikoaren garapenean bi alderdi bereiziko ditut gaurkoan. Eta ez dut nahi inork pentsatzea bi adar horiek elkarrengandik independenteak direnik, nahiz eta nire aurkezpenean nahiko bananduta agertuko diren. Badaude bien arteko zubiak, eta zenbaitetan batera doaz. Zeintzu dira pentsamendu kritikoaren alderdia edo atal horiek, bi atal horiek? Batetik, kritikoa izateko biderik onena da ahalik eta ongien ezagutzea gure ingurua nolakoa den. Hau da, inguru horren gaineko auziak ahalik eta ongien ezagutzea. Filosofoek dioten bezala, batzuek, errealista izatea. Inguru publikoari buruz ari garela behintzat. Esaterako, pandemiaren kasuan, auzi publiko batez ari garela, ahalik eta ongien ezagutu behar dugu zertan den pandemia. Zeintzu diren kausak, nola egin aurre, nolakoa den birusa, nola zabaltzen den. Horrenikan bidean gaude. Ahalik eta ongien ezagutu behar dugu nola bizi garen, eta bizitzeko moduak nola eragiten duen pandemian. Eta pandemiak nola eragiten duen jendearengan, klase sozialaren arabera, generoaren arabera, lurraldearen arabera. Hori da errealista izatea. Eta errealista izateko bidea ikerkuntza da. Ikertu behar dugu, arakatu behar dugu gure inguru horretan, interesatzen zaizkigun inguruko alderdietan behintzat. Horri guztiari lotzen zaio, pentsamendu ikertzaile kritikoa deritzo dana. Eta hori izango da lehenengo alderdia, pentsamendu ikertzaile kritikoa. Pentsamendu ikertzaile kritikoa garatu ahal izateko gaitasun eta lanabes batzuk jorratu behar dira, eta aldi berean oztopo batzuei aurre egin. Hori da zaintza lana. Etenik ez duen zaintza lana. Algoritmo baten bitartez harrapatzerik ez dagoen lana. Bigarrenik. Bizi dugun egoera ahalik eta ongien ezagutzen saiatzen ari garela, egoera hori ebaluatu behar dugu, eta dakigunarekin eta egin dugun ebaluaketarekin egoera norantz eraman ere ebaluatu behar dugu. Nora jo nahi dugu? Ebaluazio fase horretan diharduen pentsamenduari, pentsamendu etiko kritikoa deituko diot. Eta hau da bigarren alderdia. Eta honetarako, lehengo ez gain, bestelako lanabesak eta gaitasunak behar ditugu. Eta halaber, bestelako oztopoi eta zailtasunei egin beharko diegu aurre. Hau da, gutxi gora bera gaur kontatu nahi dudana. Pentsamendu kritikoak zainduko ditu gure usteak, eta halaber zainduko du usteen eta ekintzen arteko trantsizioa. Hasteko aurrekari batzuk aipatu nahi ditut. Pentsamendu kritiko adierazpenak
historia luze baduelako. Duela urte batzuk, usteak eta sinesmenak zentzu komunaren alde izenburuko lana argitaratu nuen. Liburu hartan nire kezka nagusi izan zen usteen, iritzien eta sinesmenen zaintza. Gaur berriro itzuliko naiz auzi horretara. Han erabilitako zentzu komun adierazpena ekarri nahi dut gogora. Leno jada entzun duguna Chiangen ahotik. Badakit adierazpen horrek esan nahi lauso xamarra daukala. Ia edozertarako balio dezake, egia da. Baina nik liburu hartan zentzu zehatzago batean erabili nahi izan nuen. Eta zentzu zehatzago ura tradizio edo egile andana batean kokatzen zen. Kontua kontu, zentzu komun ura izango da gaurkoan aztertu nahi dudan pentsamendu kritikoaren hazia. Liburu hartan aurkeztu nituen ideia batzuetan Susan Hack, pentsalariak, eragin handia izan zuen. Ikaragarria. Berak zentzu komun kritikoa, adierazpena behin baino gehiagotan erabiltzen du bere pentsamendua deskribatzeko. Susan Hackek beste zenbait pentsalariren aldamenean kokatzen du bere burua. Batzuk gogoratuko ditut. Pentsalari pragmatistak aipatzen ditu besteak beste Dewey eta Peirce. Aipatzen ditu Einstein eta Bridgman, fisikariak eta Nobel saridunak. Aipatzen ditu Quine, Sellars eta Bergman, filosofoak. Egileen kate horri zentzu komunaren tradizioa dei diezaiokegu. Tradizio horrekin jarraitu baino lehen ohar batzuk. Lehen aipatu dut John Dewey. Begiratu ditudan zenbait testutan, ia aho batez, Dewey aipatzen da pentsamendu kritiko kontzeptu ofizialaren sortzaile gisa. Aipatzen da 1910 urtean nola pentsatzen dugun izenburuko haren liburua ere. Hor dago pentsamendu kritikoaren historia ofizialaren hasiera. Berak erabiltzen du pentsamendu gogoetatsua. Eta hortik abiatzen da critical thinking edo pentsamendu kritikoaren tradizio ofiziala. Deweyk deskribatzen duen pentsamendu mota horrek ahalegin mota bat adierazten du. Gure usteak testatzeko edo berrikusteko etenik gabeko ahalegina. Gure ustei lotutako justifikazioen gaineko exigentzia maila adierazten da. Ezin dugu sinistu edozein gauza. Bestela esan da, usteak zaindu behar dira. Zer uste dugun zaindu behar da. Zientzian egiten dena, Deweyren arabera, pentsamendu gogoetatxoaren edo kritikoaren ereduetako bada. Baina pentsamendu kritikoa erabili da beste testuinguru batzuetan. Ez nahi luzatuko. Bertrand Russellek eta beste askok pentsamendu filosofikoarekin lotzen dute pentsamendu kritikoa. Russellen arabera, izaera kritikoa da filosofiaren ezaugarririk berezkoena. Beste bide bat. Beste tradizio bat. Popperrek pentsamendu kritikoaren eredutzat pentsamendu zientifiko hartzen du. Hortaz, pentsamendu kritiko adierazpenak baditu ibilbide batzuk. Nik esango dudana neurri batean ibilbide hoietan oinarritzen da. Baina neurri batean. Uste baitut erren geratzen direla aipatu ikuspegi horiek, ikusiko dugu zergatik. Zentzu komunera itzuliz, ikus dezagun zenbait pentsalarik esandakoa. Bi aukeratuko ditut. Sellarsek dio, zentzu komunaren jarraipena da zientzia. Zentzu komunaren jarraipena da zientzia. Eta zientzilariak fenomeno empirikoak azaltzeko jarraitzen duen bidea, jende arruntak inguruan daukan ulertzeko darabilen bidea fintzean edo zorrostean datza. Azken finean, pentsamendu zientifikoa zentzu komunaren jarraipena da. Quine pentsalareak onera dio, sofistikazio metodologikoaren mailari dagokionez baizik ez dira elkarrengandik bereizten zientzia eta zentzu komuna. Pentsalari hauek guztiek lotura bat egiten dute pentsamendu zientifikoaren eta haiek zentzu komuna deitutakoaren artean. Zein da ideia? Funtsean esan nahi digutena da zientzia ez dela sortu gaitasun edo doain bereziak dituzten pertsona batzuen eskutik.
Zientzia ez da sortu gizaki arruntari arrotza zaion baliabiderik erabiliz. Horregatikan erabiltzen dute zentzu komuna adierazpena. Esan nahi digute zientziaren erroak eta oinarrizko baliabideak denon esku daudela. Zentzu komuna denona da. Bestela esan da, oinarrizko baliabidei dagokienez demokrazia dago, benetakoa. Zentzu dira baliabide horiek, zentzu komunari atxikitzen zaizkionak eta zintzilariek erabiltzen dituztenak pentsalari hauen arabera. Besteak beste, gure behaketak bideratzen dituzten zentzumenak, oroimena, irudimena, arrazonamendua bere modalitate guztietan, eta bar. Azken buruan gizakion men edo gaitasun ezagunen bilduma. Ez dago misteriorik. Bilduma horrek osatzen du nolabait esaterren zentzu komunaren baliabideen zerrenda. Edozein pertsonak erabiltzen ditu, gaitasun horiek nahiko modu sistematikoan eguneroko bizitzako ikerkuntza arrunt bat egiten duenean. Egile horien arabera ikerkuntza zientifikoa egunerokoan egiten ditugun ikerkuntzen beso luzea da, Einsteinen adierazpena. Jakina, bai egunerakoan, bai jarduera zientifikoan, ikerkuntza hobeto edo okerrago egin daitezke, eta horretaz hitz egin behar dugu gaur. Sinesmenak eta usteak izenburuko testu hori lantzen ari nintzela, George Orwellen 1984 eleberri ospetsua berrirakurtzen ari nintzen, orduan euskeraz. Aldi berean, eleberriaren gaineko iruzkin batzuk ere irakurri nituen. Testu inguru horretan, esaldi honek atentzio eman zidan. Heresiarik handiena zentzu komuna da. Eleberrian. Heresiarik handiena zentzu komuna da. Berriro zentzu komuna. Orain heresia. Ezaguna da eleberriaren testu ingurua. Estatu totalitarioa. Egiaren ministerioa. Big Brother, tabar. Testu inguru esan dezagun itxogarria. Estatua iristen da gure bizitzako zirrikitu guztietara, edo iritsi nahi du. Testu inguru horretan, non edozein gauza sinestarazi nahi dioten jendeari, heresiarik handiena zentzu komuna da. Narratzailearen arabera. Zentzu komuna mundu totalitario eta manipulatzaile batean heresia da, subbertsioa. Azken buruan, gaitasun kritikoa dauka. Zergatik, har dezagun testuinguru bat nun manipulazioa ikaragarria den. Ez da zaila identifikatzea. Iragana eta orainaldia manipulatu nahi dituzte, eta ondorioz etorkizuna. Zer den egiazkoa eta zer ez esan nahi digute, baina dekretuz. Auzietan arakatu gabe, ikerkuntzarik egin gabe. Interesak dira nagusi. Horren aurrean zer egin? Orwellek dioen gizan zentzu komuna. Da heresiarik handiena. Nola? Ikertuz. Iker dezagun zorrotz eta zintzo. Erabilditzagun gure esku dauden gaitasunak ahalik eta zorrotzen, ahalik eta zintzoen. Hori da kritikarako bidea. Hori da manipulazioari eta engainuari ihes egiteko bidea. Izan ere, pentsamendu kritikoarin zati da egoeraz jabetzea. Ikuspuntu ahalik eta errealistena edukitzea. Eta horretarako, ikerkuntza zorrotz eta zintzoa da bidea. Zentzu komuna da ikerkuntza zorrotz eta zintzorako atea. Adibide simple bat. Aspaldiko kontuak. Belarmino kardinalak, bazekien zeruak eta lurrak, nolakoak ziren, liburu sakratu edo jainkoaren hitzaren eskutik. Ez zuen zeruari begiratzeko premiarik. Galileok aurre egin zion. Zentzu komuna aldarrikatuz. Zentzumenak erabiliz. Behaketak eginez, hanka sartuz. Arrazoituz. Zeruari erreparatuz, noski. Galileoren bideak kritikaren bidea irudikatzen du. Ikerketaren bidea. Ikerketa zintzoaren bidea. Zentzu komuna da inposaketaren aurkako botika. Zentzu komunaren atea zeharkatuz eman dezagun urrats bat aurrera eta zar gaitezen, behingoz, pentsamendu kritikoaren erresuman. Pentsamendu ikertzaile kritikoa adierazpenak berak dioen bezala ikerkuntzari lotzen zaio. Ikerkuntzaren helburua gure inguruan
gure inguruaren batez ere dimentsio publikoa duen inguruaren alderdiren batez ezagutza lortzea da. Zertan da ikerkuntza? Gizakia munduan dagoenetik era askotako jardueretan dabil. Besteak beste gizakiak artelanak egiten ditu, fikzioak sortu eta halaber ingurua ikertzen du. Gure ingurua ezagutzeko helburuarekin ikertzen dugu. Horrela, ezagutza horren eskutik aldi berean ederra eta beldurgarria izan daitekeen inguru hori kontrola dezakegu, suntsitu dezakegu, zer ekar edo zer eman dezakeen jakin dezakegu, eta agian inguru hori alda edo egokitu dezakegu gure interesen arabera. Gizakiak betidanik egin du hori. Bide horri ikerkuntzaren bidea dei dezakegu. Ikerkuntza bideak argitzalak ditu noski, baina gaur ez naiz gehi sartuko kontu hauetan. Zertan datza? Zer egiten da ikertzen denean edo gure ingurua edo gure inguruan alderdiak ezagutu nahi ditugunean? Giza gaitasun eta baliabide batzuk garatzen edo jorratzen ditugu. Eta jarduera mota hori bide zuzenagotik edo okerragotik joan daiteke. Horan, egingo duena da erakutsi bide horietan dauden ezaugarri edo alderdi garrantzitsu batzuk. Zerrenda oso luzea da eta lau bosta ibatuko ditut. Ebidentziekiko begirunea. Auzi bat esku artean daukagula, ebidentziak eskuratu edo jasoko ditugu. Eta jasotze hori ez da kontu trivial bat. Ebidentziak zuzenagoak edo zeharkakoagoak izan daitezke. Ebidentziak interpretatu behar dira, esan hori da. Eta interpretazio lana konplexuagoa edo simpleagoa izan daiteke. Ez da gauza bera begi hutsez jasotzen dugun ebidentzia edo elektroi mikroskopio baten bidez jasotakoa, jakina. Bestalde, balizko ebidentzia ugolderen aurrean ziurazki aukeraketa prozesua abian jarri behar da. Aukeraketa prozesu hori zaindu behar da. Zer den aintzat hartzekoa eta zer ez bereizten ikasi behar da. Prozesu horiek guztiak, aukerak eta interpretazioa, batzuetan araututa daude, disiplina batzuetan, baina beste batzuetan ezain beste. Prozesu horiek oso bestelakoak izan daitezke disiplinatik disiplinara, ikerkuntzak askotarikoak dira. Zailtasun ebidentzia garrantzitsuak dira ikerkuntzaren zenbait fasetan, eta ebidentziekiko begirunea izan behar dugu. Ebidentziei kasu egiten ikasi behar dugu. Zailtasun begirune hori bertute bada ikerkuntzaren bidea, balio positibo bat, balio epistemikoa deitzen diote filosofoek. Bigarrena, hipotesi honenen aukeraketa, beste fase bat, beste alderdi bat. Fenomeno edo gertakizun batzuk azaldu edo ulertu nahi ditugu, eta horregatik hipotesiak proposatzen dira. Ikerkuntzak fenomenoak esplikatzeko edo ulertzeko aukerak ematen ditu hipotesien eskutik. Hipotesi horien karira, eskuartean daukaguna nolabait esatearren kontrolpean eduki nahi dugu. Berme minimo batekin mugitu nahi dugu ikertzen ari garen esparruan. Dakigun bezala, ebidentzia sorta baten aurrean hipotesiak askotarikoak izan daitezke, eta hipotesien arteko borroka badago. Ea zein den honena, eskuartean dagoen auzia azaltzeko edo ulertzeko besteak beste. Aukereak eta honetan zainketa lanak ere egin behar dira. Zainketa lanak behin eta berriro. Hirugarrena, arrazonamenduen eta argudioen zainketa. Aipatu prozesu horietan guztietan arrazonamenduak egiten dira. Arrazonamenduak egiteko modu diferenteak daude, eta modu bakoitzean joko erregelak daude. Indukzioak, azalpen honenaren arrazonamenduak, analogien bidezkoak, deduzioak. Joko erregela horiei men egitea balio positibo bada. Amerikako estatu batuetan, pentsamendu kritikoa izeneko ikasgaiak daude. Toki batzuetan. Eta fokoa jartzen da arrazonamenduaren joko erregela horietan. Gu pentsamendu kritikoa zentzu zabalago batean ulertuko du. Bueno, objektibotasuna ikerkuntzaren salto bat egingo dut. Seigarrena, ikerkuntza hutseginkorra da, oso importantea. Errakuntzak gertatzen dira. Errakuntza ikerkuntzaren parte da.
Aldaketak etorriko dira beraz. Autozuzenketa pentsamendu kritikoaren ezaugarria da. Evidentzia berrien aurrean edo bestelako arrazoiengatik prest egon behar dugu oker geundela onartzeko, edo atzera egiteko, edo berriro ekiteko. Ikerkuntzek huts egiten dute, hutseginkorrak edo falibleak dira. Jakina, aldi berean huts egiteak minimizatzeko helburua dago. Hutsak detektatzen direnean zuzentze lana abiatzen da. Aipatu ditudan ikerkuntzarako orientabide edo ezaugarri horiek, zerrenda luzeagoa da, zentzu komunean dituzte erroak. Eguneroko bizitzan, egiten ditugun ikerkuntzetan dituzte erroak. Bestela pentsa eguneroko bizitzan egiten duzuen ikerkuntza batean, eta ikusiko duzue alderdi hauek guztiak garrantzitsuak direla. Koainek esaten zuen bezala, modu sofistikazioan bereizten dira ikerkuntza zientifikoa eta eguneroko ikerkuntza. Hala baina, ikerkuntzaz ez da ikerkuntza zientifikoa bakarrik ulertu behar. Eguneroko bizitzan ikerketatzat har daitezkeen jarduerak egiten ditugu. Eta badaude beste ikerkuntza mota batzuk, detektibeek egiten dituztenak, kazetariek, filosofoek, gogoratu Spotlight film bikainean irudikatzen den ikerketa zolagarria eta terriblea. Hoiek guztiek aipatu orientabideak eta ezaugarriak erabiltzen dituzte, modu apalagoan edo modu sofistikatuagoan. Baina, hau da alde bat, honek dauka bere ifrentzua. Badaude oztopoak, badaude arriskuak, eta zerrenda oso luzea da. Batzuk aipatuko ditut. Evidentzien bilketan, hipotesien testaketan, hipotesien arteko alderaketan zaintza lana egin behar da, esan dugun bezala. Azken buruan ikerkuntzaren fase askotan etsai bat agertzen da. Eta izen badauka, aurre iritzia. Nik uste dut aurre iritzi kontzeptua sarri erabiltzen dela objektibotasunaren etsai gisa. Eta aurre iritzi mota asko dago. Esaterako, eskuartean daukagun auziarekin edo ikerkuntzarekin zerikusirik ez duten edo zerikusi ahula duten kontuak eraginkorrak badira ikerkuntzan, gaizki gabiltza. Nire helburua balin bada, nire nahiak eta desioak nagusi izatea ikerkuntzan, gaizki doa. Nire pentsamenduak edo ikuskerak berresteko obsesioak kalte egin diezaioke ikerkuntzari. Honi deitzen zaio berrespen sesgoa edo berrespen isuria. Genero bereizkeria, arrasakeria edo bestelako keria batek ikertzaile batzuen ahotsa isilarazten badu, gaizke goaz. Aurre iritzia printzipioz aurpegi desberdinetako etsaia da. Eta etsaiak aztertu behar dira, ikertu behar dira, haiei aurre egiteko. Hau da nire agendan dagoen gai bat. Arrazonamenduetan falaziak eta errakuntzat gerta daitezke. Gai klasiko bat. Pentsamendu kritikoaren ideia ofizialak askotan arazo honetan jarri du fokua. Azken buruan gure arrazonamenduak eta argudioak zaindu behar dira. Joko erregerak daude, eta beti ez dira betetzen, eta batzuetan errakuntzen detekzioa ez da erraza izaten. Errakuntzak gerta daitezke nahita edo nahi gabe. Pertsona batzuek ikerkuntza baliabide hoiei dagokienez oso gogor jokatzen dute zenbaitetan. Oso goian jartzen dute haien gaineko exigentzia maila. Baina gero oso harin jokatzen dute defendatu nahi dutena justifikatzeko. Esaterako, batzuek txertoak ez direla ziurrak diote. Ez direla goitik bera fidagarriak. Hortaz mesfidati agertzen dira txertoen aurrean. Baina gero, exigentzia maila asko jaisten da beste uste iritzi edo sinesmenen aurrean. Esaterako, txipa sartuko digutelako hipotesiaren aurrean. Exagerazio bada. Azken buruan, ezagutza zientifikoaren aurrean duten mesfidantza eta izaera gogorra, sineskeria bilakatzen da nahi dutena justifikatzeko. Exigentzia maila altua eta baxua tartekatzen da, nahiko modu arbitrarioan, hau oso arriskutsua da.
Exigentzia mailaren gaineko arbitrariotasuna etxai bada. Negazionistak besteak beste hemen kokatuko nituzke. Berdin dio pandemiaren inguruko edo klima aldaketaren inguruko negazionistak ote diren. Beste oztopo, beste arazo, beste eragozpen bat. Ikerkuntza soziala den neurrian, ikerkuntzarako ezinbestekoak dira hartu eman sozialak. Zaindu behar dira. Ikerkuntzan oso garrantzitsua da jendarteko komunikazioa, eta komunikazio hori egokia izatea. Besteak beste lekukotasun prozesuak zaindu behar dira. Izan ere, izaten ditugun usteen iturri nagusia, lekukotasuna da. Besteen testigantza, gure uste asko eta asko gehienak, besteen ahotik jasotzen ditugu. Baina lekukotasunak ez du beti ondo funtzionatzen, nola baita esatarren. Denek izan behar dute ahotsa, denek izan behar dute sinesgarritasun maila bera. Dakigun bezala, historian zehar bazterkeria mota asko egonda, eta dago. Ahotsa asko ez dira mikrofonora iritsi. Eta iritsi direnean ezaie kasurik egin. Injustizia mota honi, injustizia epistemikoa deitu dio Miranda Frickerrek, liburu bikain batean. Frickerrek bestelako injustizia epistemikoak ere bereizi ditu. Askotan injustizia horiek egiturazkoak edo sistemikoak dira. Pertsonen gandik arantzago doaz. Eta hemen ere badago zer zaindu. Esan dudan bezala gure usteetako asko eta asko besteen ahotik jasotzen ditugu, besteen testigantzatik, besteen lekukotasunetik. Honekin lotuta badago beste fenomeno bat egun bolo-bolo dabilena, egia ostea, poste egia, sasi egia. Hau da, testigantzen informazioen zaparradaren aurrean hainbat kezka piztu dira. Egun lekukotasunaren eragina sekula baino handiagoa da, teknologia berriak. Kezka horiek egia oste hitzaren bidez adierazten dira. Gaurkoan ez naiz horretan murgilduko. Beste arrisku mota bat. Zientitis. Zertan da, aurpegi asko ditu gaitz honek. Zientzia, etiketa modu loriatsu eta gehiegizko batean erabiltzen da askotan. Eta ikerkuntzaren benetako egoera desitxuratzen da. Zientzia hitza kalitate edo berme zigilu gisa erabiltzen da, ez dagokionean. Pandemian garaian, zientitisa nun nahi agertzen da. Zaila da bereiztea zientziari benetan dagokiona eta ez dagokiona. Zientzian hitza nun nahi erabiltzen delako. Zientzia katerako gaitu hemendik. Leloa entzuten da behin eta berriro. Zientitisaren sintoma da, nire ustez. Pandemia, besteak beste, auzi psikologiko, sozial, politiko, etiko, ekonomikoa da. Eta ikerkuntza zientifikoak zalantzari gabe, berez ere egina dauka. Baina bakardadean ez du soluzioa ekarriko. Horretan sinistea gehiegikeria da. Zientitisa da. Ardurei eta erantzukizunei iskin egiteko alegina da askotan. Beste arrisku bat. Honek aldaera asko ditu. Aipatzen ari garen guztia teorian behintzat denon esku dago. Eta ez balin badago horrela arazo etiko politiko bat edo epistemiko bat dugu eskuartean. Hala ere batzuetan entzuten da norbaitek gaitasun berezi bat daukala. Beste inork ez duena. Zentzumen mota berezi bat, arrazoitzeko mekanismo berezko bat, izaki batzuekiko, jainkoekiko, espirituekiko, hildakoekiko, hartu eman berezi bat, badago jendea informazio iturri propioak dituena, eta galdetzen diozunean, ea zein den iturri hori misterioa, isiltasuna edo sekretismoa agertzen dira, orokorrean mintzatuz hori guztia deskribatzen ari naizen pentsamendu kritikotik kanpo geratzen da. Bide berezi horiek ez dira demokratikoak. Ez daude denon esku. Ez teorian, ez praktikan. Diskurtso horiek pentsamendu kritikoaren ikuspegitik jokoz kanpo daude. Zentzu komunetik kanpo daude. Beste salto bat egon. Hasiko naiz,
bigarren zatiarekin. Bigarren zatian, orain arte aipatu dut pentsamendu ikertzaile kritikoa, orain deskribatu nahi dut labur, pentsamendu etiko kritikoa. Zergatikan erantzi hau? Zergatik erantzi eskuarki aipatzen ez den pentsamendu kritikoaren alderdi hau? Nik alderdi hau gutxitan ikusi dut aipatua. Ez dut esaten, aipatua ez dagoenik, baina nik gutxitan ikusi dut. Zergatik erantzi edo katramilatu pentsamendu etiko kritikoa orain arte aipatu dugun edo deskribatu dugun pentsamendu kritiko horrekin? Arrazoi batzuk. David Humeren esaldi ospetsu batean esaten digu arrazoimena pasioen, emozioen eta sentimenduen esklabua dela. Arrazoimena pasio negatiboen atzaparretan uzten badugu egoera larria izan daiteke. Komeni da arrazoimena, edo nahi balin badugu, pentsamendu ikertzaile kritikoa leheno deskribatu duguna, pasio positiboen eskuetan ustea. Hori da pentsamendu etiko kritikoaren funtzioa. Adibide gordin bat, edo bi. Ikerkuntza batek, finka dezake emakumeak menpekotasun egoera batean bizi izan direla eta bizi direla toki guztietan, eta garai guztietan. Ikerkuntza historiko, soziologiko, antropologiko batek iker dezake menpekotasun egoera horren zergatietan. Hori guztia egin daiteke lehen aurkeztutako parametroetan. Pentsamendu kritikoa ikerkuntza gisa erabiliz. Ongi etorri eman behar zaio planteamendu monta horri, ikerketa horri. Baina hau nahiko alda. Eman dezagun pertsona batzuek erabili nahi dutela ikerkuntza edo ezagutza hori etorkizunean menpekotasun egoeran sakontzeko. Zertan geratzen da orain arte ikusi dugun pentsamendu kritikoa? Beste adibide bat. Izugarrizko ezagutza eduki dezakegu etorkinei buruz, errefuxiatuei buruz, pobreziatik, gerratik ihes egiten dutenei buruz. Kazetariek, soziologoek eta bestelako ikertzaileek lan zintzoa egin dezakete auzi horren inguruan. Hori pentsamendu kritikoaren alderdi bada. Jakin behar dugu errealitatea zein den. Eta? Gero zer? Zer gertatzen da? Pentsamendu kritiko horren irizmena zein da pertsona horien egoeraren aurrean gu hotz geratzen bagara, salbuespenak salbu eta deklarazio onberak alde batera utzita? Pentsamendu kritikoak oraindik lana dauka. Beste lan mota bat garatu behar du. Nire iritziz, pentsamendu kritikoaren ikuspuntutik erren geratuko ginateke pentsamendu kritikoa pentsamendu ikertzaile kritiko soia balitz. Zer edo zer erantzi behar diogu pentsamendu mota horri. Mundua, ikertzen dugun mundu hori, baliotxi behar da. Esan behar dugu egoera ona den edo egoera txarra den. Uste horiek ere ahalik eta modurik egokienean finkatu behar ditugu. Kontu etiko politikoetan sartzen ari gara. Eta hor ere zorrotzak izan behar gara. Eta uste etikoen helburua da zehaztea zer baztertu behar dugun eta zer ez. Dena ez da ikerketa zientifikoa, dena ez da ikerketa aurreko zentzuan deskribatu dugun bezala. Zer nolako etorkizunan nahi dugu, denon hobe beharrez finkatu behar dugu, aztertu behar dugu, eztabaidatu behar dugu. Uste etikoen kalitatea, bizikidetzaren kalitatearen baldintza da. Gorago deskribatutako ikerkuntzaren bidea oso zaila izan daiteke eta hanka sartzen dugu, erratzen gara. Antzeko egoeran gaude pentsamendu etikoari dagokionez. Pentsamendu etikoan ez dago barra librerik. Zaindu behar da. Gure uste etikoak ere justifikatu behar dira. Eta justifikazioaren bidean kritika oso garrantzitsua da. Pentsamendu etiko kritikoa behar dugu. Gure ekintzak ondo bideratzeko. Denon hobe beharra helburu. Batzuek uste dute balio etiko politikoen esparruan ez dagoela pentsamendu kritikoa garatzerik. Ez behintzat orain arte pentsamendu kritikoari lotu dizkiogun ezaugarriekin. Esaterako ezin gara objektiboak izan, balio etiko politikoi dagokienez. Orain arte aipatu ditudan balio epistemiko horiek ezin dira aplikatu antza etikaren esparruan. Ni ez nator bat. Baina hau gai konplexua da, polemikoa, eta alde batera utziko dut.
Datozen lerroetan saiatuko naiz argitzen zertan den pentsamendu etiko kritikoa, zeintzu diren haren ezaugarri nagusiak, zeintzu diren haren inguruan garatu eta jorratu behar diren gaitasunak, eta zeintzu diren saiestu behar diren oztopoak, edo oztopoetako batzuk. Pentsamendu etiko kritikoari dagokionez neurri handi batean nire burua kokatuko dut beste tradizio batean. Tradizio sentimentalista deitutakoa. Bestea beste eta aldaerak aldaera, hor dago David Hume, hor dago Simon Blackburn, hor dago Martha Nussbaum, eta abar luze bat. Hona hemen pentsamendu etiko kritikoaren baitan aintzat hartu behar diren zenbait ezaugarri. Ez ditut denak aipatuko. Balioztatze etikoa posible izan dadin beharrezkoa da empatia bezalako sentimendu bat. Empatiari gabe ez dago etikarik. Hau ere landu beharra dago. Pentsalari batzuek empatiari pentsamendu etikoaren porlana deitzen diote. Empatiaren eskutik bat egiten dugu emozio sentimenduetan beste pertsona batzuekin. Mekanismo natural baten aurrean gaude, abian jartzen dena, batez ere gertukoen sentimenduen aurrean. Empatiaren irismen eremua zabaltzea oso garrantzitsua da. Empatia oso aldakorra da distantziaren arabera. Gertukoekin oso ondo funtzionatzen du. Urruti daudenekin ezain beste. Hor lan bat egin behar da. Zuzenketa lan bat egin behar da. Distantziaren eragina murriztu behar da. Nola? Oso bestelakoa den horrekin bizikidetza partekatuz esate baterako. Pentsa dezagun etorkinen kasuan. Harrigarria da. Hezkuntza sistemak ekarpen handia egin dezake etorkinak normaltasunez sisteman integratuz. Integrazioa behar da benetan. Sortzen ari diren getoak hemen alde batera utziz. Martha Nussbaumek empatia lantzeko beste bide asko aztertzen ditu. Besteak beste, fikzioaren lanketa proposatzen du. Nussbaumek aipatzen du imaginazio empatikoa. Egoera bat, pertsona bat, ekintza bat edo pertsona baten ezaugarri bat balioztatze aldera oso garrantzitsua da nire buruari ihes egitea. Nigandik jauzi egin behar dut eta ikuspegi orokorrago eta egonkorrago batetik egoera aztertzeko gaitasuna eskuratu behar dut. Nire nahi, desira edo interesak alde batera utzi behar ditut. Zerbait etikoki balioztatzen dudanean. Bide horretan hobetzea oso garrantzitsua da eztabaida etikoak trabaturik gera ez daitezen, gure norberekerietan. Etikak badu zerikusirik jauzi horrekin. Horrelakorik gaitasunik ez badago pentsamendu etikoa blokeatuta dago. Ikuspuntu orokorragoak eta egonkorragoak lantzea oso garrantzitsua da. Pentsamendu etiko kritiko bat eskuratzeko. Horrela, besteen egoera interesatuko zaigu, naiz eta besteak oso aparte egon nigandik. Azkainik, uste etiko horietako batzuen gainean eta beste pertsonekin koordinaturik gizakiok eraikitzen ditugu era askotariko konbentzioak, ohiturak, instituzioak eta abarrekoak. Gure uste etikoak bideragarriak eta egonkorrak izan daitezen. Hortaz, konbentzio, ohitura edo instituzio horiek oinarri ahalik eta egokienak eduki ditzaten zaintza lana egin behar da, denon hobe beharrez. Adibidez, garbi dago gizakiok garatu ditugula ohitura eta instituzio matxistak. Hoien oinarrian pentsamendu etiko desegokia zegoen. Zoru desegokia dago. Pentsamendu etiko kritikoa beharrezkoa da, nahikoa ez, hori guztia astintzeko edo esaten den bezala, hori guztia deseraikitzeko. Egin dudan pentsamendu etiko kritikoaren plantamenduak beste izaera mota dauka, beste ezaugarri batzuk dauzka. Pentsamendu ikertzaile kritikoarekin alderatuz gero. Edozein kasutan, ezaugarri horiek eta aurreko atalean aurkeztutakoak osagarriak dira, eta elkarrekin txirikordatzen dira. Esan nahi dudana da, lehen zehaztutako ezaugarri bertute eta gaitasunei beste ezaugarri bertute edo gaitasunak erantzi behar dizkiegula. Kokteleran osagai asko dauzkagu. Denon hobe beharrez eraiki nahi dugun pentsamendu kritikoa oso konplexua da eta dimentsio asko dauzka. Askotan ofizialki
lehenetsi dira ezaugarri batzuk, eta beste batzuk ahaztu egin dira. Orain, lehen ez bezala, emozio, sentimendu, empatia, ikuspuntu orokor, konbentzioz bat egiteari lotutako gaitasunak dira lehenengo lerroan jarri ditugunak. Hoiek ere landu behar dira. Egoerak, pertsonak, erakundeak edo ekintzak baliozta ditzagun eta balioztapen hoiek etorkizun egokiago batera eraman gaitzaten. Nussbaumi adierazpena lapurtuko diot. Pentsamendu kritikoaren eskutik pertsona sokratikoak sortu behar ditugu. Hau da, ezagutzaren ikuspuntutik zorrotzak, zintzoak eta ikuspuntu etiko politikotik denon ongiaren bila dabiltzanak. Bueno, oztopo batzuk, orain azaldu nahi nituen, deskribatu nahi nituen, pentsamendu etiko kritiko honek dituen oztopo batzuk, baina bakarra aipatuko dut. Empatiarik eza nagusitzen bada, arazoak izango ditugu. Empatia benetan bada pentsamendu etiko kritikoaren zutabe bat edo porlana. Nik ala uste dut. Horren harira, Errenderiako alkatea zen Julen Mendozaren hitzak entzun nituen. Errenterian etak hil zituen zinegotziei eta haien zenidei egindako omenaldi batean. Alkate hoiak esan zuen, herri honetan ez dela egon imaginazio nahikorik bestearen lekuan kokatzeko. Imaginazio hitza azpimarratu nahi dut. Horrek egin gaitu itxu bestearen sufrimenduaren aurrean. Horri empatia falta, deitzen zaio. Eta gaitasun hori jorratzeko imaginazioa klabe da. Alkatearen hitz horiek ez ziren beriak. Beste errenteriar baten hitzak ziren. Jon Arretxerenak. Jon Arretxe nundagon Mikel dokumentalean mintzatzen zaigu. Galindo eta enparauen empatia ezari buruz. Empatiaren irizmena edatu behar da. Naturalki erraz empatizatzen dugu gertukoekin, eta ez hain erraz urruti daudenekin. Empatia doa deklarazioetatik arantzago. Distantzia empatikoa zaindu behar da, landu behar da. Bueno, badaude oztopo gehiago, baino ja bukaerara hurbilduko naiz. Intuizio bat ekarri nahi dut, ona, pentsamendu kritikoa edozein testuingurutan erabili behar da. Ez dago testuinguru privilegiaturik. Ez dago libre dagoen testuingururik, ez luke egon behar. Ez dago esaterik, orain ez erabili pentsamendu kritikoa. Pentsamendu kritikoa ez da inorekin eskondu behar. Ez dago ezer libre pentsamendu kritikotik, ez da nire adizkideen edo nire pentsamendua ere. Orwellen hitzaiek berri datz dizakegu. Pentsamendu kritikoa toki edo testuinguru guztietan izan daiteke heresiarik handiena. Toki guztietan. Pentsamendu kritikoa ziur aski garrantzitsua da aldaketak bultzatzeko. Aldaketak sakonak eta ezain sakonak bultzatzeko. Baina pentsamendu kritikoak jarraitu behar du aldaketa horiek gertatu direnean. Irudi pare bat. Iraultza frantsesak aldaketak ekarri zituen. Sakonak. Mary Wollstonecraftek begi honez ikusi zituen iraultzaren ekarpen asko eta asko. Baino kritikoki pentsatzeari utzi gabe. Iraultzaileen haserrea piztuz. Oso kritikoa izan zen iraultza frantsesarekin emakumeen egoera zela eta. Edo nork irudika dezake kritikari eustea zaila izango zela testuinguru haietan. Oso zaila. Antzeko zerbait esan dezakego Alexandra Kollontai buruz. Kasu honetan, iraultza errusiarra. Pentsamendu kritikoaren bi eredu niretzat. Engaiamendua, konpromisuak mugak ditu. Pentsamendu kritikoaren mugak. Usteen zaintza lanak ez duetenik. Bukatzeko ohar bat hezkuntzari buruz. Hezkuntza oso importantea da. Eta, bueno, gaur ez dugu denborarik hezkuntzaren garrantzia hitz egiteko.
baino pentsamendu kritikoari lotutako gaitasunak, baliabideak edo ezaugarriak landu behar dira. Eta oso urruti gaude helburu honetatik. Nola? Adibidetxo batzuk. Historia edo fisika bezalako ikasgaietan, ikas daiteke zertan den ikerkuntza zorrotz eta zintzo egitea. Eredu onak izan daitezke. Filosofiari edo gertuko ikasgaiei lotutako ikasgaietan egin daitezke eztabaida etiko, politiko mamitsuak. Eztabaidak. Ez dogmen banaketa. Eskolak berak izan beharko luke bizikidetzaren eremu bat. Balio pluraltasuna bere baitan hartzen duena, integratzailea. Sekula ez baztertzailea edo elitista. Oso urruti gaude. Halaber, arteei lotutako ikasgaietan pentsamendu kritikorako garrantzitsuak diren gaitasun asko jorratu daitezke. Sarah Worthek, fikziozko literatura irakurtzeak ekar ditzaken hainbat onura gogorarazten dizkigu. Irakurketak trebatzen gaitu gertakari sare baten aurrean, interpretazio bat eratzeko edo sortzeko garaian. Interpretazio ahalmen horrek garrantzi handia dauka eguneroko bizitzan. Behin eta berriro gaude interpretatu beharreko egoeren edo gertakarien aurrean. Eta egiten dugun interpretazioen arabera jokatuko dugu gero. Literaturak eta arteek bestelako onurak ere ekar ditzakete. Gaitasun horiek guztiak oso garrantzitsuak dira ekintzak edo pertsonak balioztatzeko garaian. Hezkuntza sistemaren parte izan behar dute. Ez dira baztertu behar. Eta pentsamendu kritikoaren parte garrantzitsua dira. Beraz, hezkuntza sisteman modu barreiatuan landu daitezke pentsamendu kritikoari dagozkion gaitasunak. Itxuraz, Amerikako Estatu Batuetan gertatzen denaren kontra, pentsamendu kritikoa ez da disiplina ofizial bakar baten patrimonioa. Kontua da gauzak ondo egitea. Zenbait esparrutan. Eta hor, badaukagu zer hobetu etenik gabe, banaka, taldeka eta instituzionalki. Hezkuntza sisteman bestelako balioak sendotu behar dira. Pentsamendu kritikoaren helburua ez da kritikatzea bakarrik. Pentsamendu kritikoak zutabe izan behar du etorkizun hobe bati begira. Pentsamendu kritikoak eraikitzailea izan behar du. Hemen utziko dut. Besterik gabe. Galderarik edo baldin badago. Arratsaldean. Ni jakin nahi nuke, hori irakasle bezala, pentsamendu kritikoa hitz egitera etorri zen irakasle bezala, zer nota jarriko zenioken euskal gizarteari, euskal gizarteak duen pentsamendu kritikoaren osasunaren mailari. Pandemia honen testu inguruan, hori ez dut esan hori izan nuen. Gaur egun horrekin baitan gabiltza, baldintzatuta zeharo, egiak bakarra ematen du, eta protokoloz komunikatua. Jakin nahi nuke hori nola ikusten dezun, euskal gizartea, orokorrean baldin bada, edo taldeka baldin bada, eta bere pentsamendu kritikoaren osasun maila, pandemiaren kudeaketarekiko. Eta era berean, beste galdera bat, baina honen arira datorkit, mundu mailan zuzeneko galdera bat, ez zaizu iruditzen norbaitek pentsamendu kritiko hori martxan jarri nahi izan badu, eta zure hitzak erabiliz zentzu komuna martxan jarri nahi izan badu, dudak martxan edo burutik ahozkatzera pasabaldin baditu,
negazionistatzat jo izan dela. Barkatu, ez dut ulertu. Bai, ia ez zaizun iruditzen, norbaitek pentsamentu kritikoa aplikatu nahi izan badu, izan nahi du, pandemiaren kudeaketarekiko, ez den negozianista bezala kalifikatua izan. Dudak adierazi dituelako, dudak. Kudeaketari buruz, nola egin diren gauzak, zer den, nola den, nondi datorren, eta bar. Galderak ez dira eskertuak izan. Ezik eta, bueno, nahi iritzi baina ez nahi iritzi izan nahi. Zure iritzi nahi nuke horri buruz. Eskerrik asko. Pentsamendu kritikoaren kalitate mailari dagokionez, oso zaila da, zantzutea. Orokorrean nik esango nuke kalitate bajua dela. Niretzat kezkagarriena izan da jarrera berekoien egoisten igoera. Pertsonen mailan eta instituzioen mailan, nazioen mailan, kontinenten mailan. Jakinaren gainean egonda errealitatea zein den, eta errealitatea da fenomeno global baten aurrean gaudela. Bizi garela globalizazioaren garaian, mugikortasunaren garaian, nun onurak juten dira toki batetik bestera dida batean, baino gaitzak ere bai. Bueno, hori dena ezagututa, oraingoz ebaluatu gabe, jendeak jokatu du ikuspuntu itxi batetik, berekoi batetik, ez da egon eztabaida, improvisazioa, gero, bueno, hor barruan ja marko estu eta gaizto horren barruan, bueno, egin dira gauza batzuk hobeto, beste batzuk okerrago, baina hori ja xetasunetan edo ñabarduretan sartu beharko genuke gure burua, ez? Baina niretzat hori izan da kezkagarriena. Eta irudipena daukat hori gertatu dela maila guztietan. Denboraren presioa egonda, ekonomiaren presioa egonda, bueno, presio horiek guztiak, ez dakit, errealak diren, ez diren, zenbateraino, bai zenbateraino, ez? Baina, berekoikeriaren igoera hori oso arriskutsua da pentsamendu kritikoaren ikuspuntutik, edo gutxienez pentsamendu etiko kritikoaren ikuspuntutik. Eta unibertsala izan da. Farmazeutikak, Europa, Espainia, Eusko Jaurlaritza, juten zeak kate osoan. Eta gauzak ondo egiten ditugunean, guk egiten ditugu, zozer gaizki doanean, tiro egiten dugu, besteen kontra, goikoen kontra, bekoen kontra, ez dut ikusi eztabaida seri horik, apenas, ni momentu batean erabaki dut pantalla itzaltzea, eta, bueno, bizpairu erreferente dauzkat, eta punto. Handikan denbora behar dugu hau guztia ebaluatzeko. Baina impresioa oso eskorra. Eta bigarrena, bai. Baina nik uste dut horrela orokorrean hitz egitea oso zaila dela. Agian zehaztu beharko genuke ze kasu duzun buruan, ez? Kasu batzuetan iruditzen zait, ez dakit, salatzen ditu negazionistak, hoiek ukatzen dutenean aldaketa klimatikoa, eta hoien aurrean ez dugu begirunerik, gogor jokatzen dugu, gainera ikuspuntu eskertiar batetik ondo ikusita dago kritika hori,
Eta gero negazionistek,in epelago jokatzen dugu, eta bueno, nik uste dut negazionismoaren mapa benetan konplexua dela, eta zeren aurrean, zara negazionista. Eta bueno, horren arabera, ebaluatuko nuke. Ez dakit, ez naiz kapasa, baina, bueno, segurazki horrelako injustiziak gertatu dira. Pertsona batzuek borondate honez, eztabaida publiko bat eskatu dute, eta esaie kasurik onenean, esaie kasurik egin. Baina, bueno, ez dakit, orokorrean hitz egitea oso zaila gertatzen zait. Niretzat, negazionismoaren, esate bateko, pertsona batek, ni eztabaidatu dut horrelako negazionista batzuekin. Ukatzen dute birusa. Birusaren existentzia. Eta benetan, nire arma guztiak erabili nituen. Pentsamendu kritikoaren ikuspuntutik. Eta alperrik. Orduan, ez dakit, eta gero badakit pertsona horiek ze erraz onartzen dituzten beste uste batzuk edo beste sinesmen batzuk. Eta hori, exigentzia maila jaisten dute, niri arbitrariotasun hori kezkagarria iruditzen zait. Denok izan gaitezke, negazionistak, nik hemen aipatu ditudanean oztopo hauek dira benetako oztopoak. Nik esan dut aurre iritziak, baina denok izaten ditugu aurre iritziak. Eta negazionismoa ezaugarritzen saiatu naiz, baina denok izan gaitezke negazionistak bizitza honetan, momenturen batean edo bestean, auzi baten aurrean edo beste baten aurrean. Oztopo eragozpen hauek airean daude denbora guztia, pentsamendu kritikoaren helburua, etenik gabeko helburua, edo etenik gabeko jarrera, da, jabetzea horretaz, eta beti ez da posible. Horan, galdera horren aurrean, nik izan ditu negazionista batzuk, eta batzuk oso razonableak iruditu zaizkit, baina negazionismo mota bazan, eta beste batzuk jokoz kanpo daudela erabat iruditu zait. Baina beste negazionismo mota bazan. Horan, familia komplexu bada. Eta berriro diot, denok izan gaitezke, edo denok izan gara. Ukatu ditugu gauza asko, nahi dugun mundua izatea gu nahi dugun bezalakoa, eta hori, oztopo hauek ez dira zerutik datozen auziak edo arazoak, gure baitan sortzen diren auziak dira. Aurre iritziak sortzen dira, gizakiengan modu, esan dezagun, natural batean. Jarrera negazionistak, azken finean negazionistak, aldaketa klimatikoa ukatzen duena, eutsi nahi dio bereari. Eta nahi du mundua izatea, bestera batekoa, baina errealismo puntu hori galtzen du. Eta hori denok egiten dugu. Pentsamendu kritikoa da jarrera bat. Ez dago algoritmo bat. Ez dago heuristiko bat. Ez dago metodo bat. Gaur egingo aplikatuko, ez da jarrera bat. Eta gora berak ditugu. Baino beharrezkoa. Ez dakit. Kaixo. Aipatu duzu, eta horrekin lotuta baita ere, hau, COVID famatu hau etorri zenean, zuk aipatu duzuna da berekoikeriaren igoera. Hau da, COVID-a hasi zenean da zabaltzen hasi zenean egontzen horrelako sektore batzuetan edo horrelako zera bat, aidean gauza bat, erantzungo diogu denon artean datorren honi. Baina, horiek izan ziren zera batzuk, jende batek egin zituen gauza oso aipagarriak, eta egon ziren iniziatiba batzuk, baina ez ziren bultzatu. Hau da, gauza konkretuak egunerokoan ezin zuenari jaten ematea, kuadrilla gainera gazteak hain atakatua dauden gazteak, hasi ziren egiten herri batzuetan gauza horiek.
Orduan, eta horren inguruan da gero nahi zenaren desastrearen aurrean, holako amets batzuk bezala edo uste batzuk egon ziren, baina, bueno, azkenean esan nahi dutena da. COVID-19ak egin duena ematen du dela lehenotik zeuden jarrera batzuen, kondizio batzuetan ze gertatzen den, horren igoera eta horren zera besterik baina zeuk aipatu duzu. Eta bizkat lotuta egin dizun galdera zer uste duzun gure pentsamenduan nola dagoen zera horri buruz. Beste laguntzea eta gauza horiei buruz, berekoikeria eta horiek zera horretan. Nik uste dut lehenotik zeuden zera batzuk kondizio hauetan egin dutela boom. Egin dutela, eta orduan igo egin dira, garbiago ikusten dira, baina berekoikeria hor dago. Lehenotik zetorren zera bat. Ez da orain, COVID-arekin sortu den gauza berri bat. Hainbeste gauza bezala nahi dutena esatea, ez dena COVID-a. Gaiz guztiak COVID, hitz horretan zera egiten dira. Lehenagotik datozen gauzen zera denean. Zabalkundea edo gradu zigotzea edo hori, ez da erigan gabe. Bai, ni gogoratzen naiz, honetaz hitz egiten aritu nintzenean hasieran, nik ideia hori ere banuen, ez? Bueno, lehenengo aldiz golpea gu jaso dugu. Ez dakit lehenengo aldia den, baina, bueno. Eta agian ondorio onak aterako dira hemendikan, ez? Eskema hori, ni hasiera batean neukan eskema hori desegin da. Ez dut ikusten horren arrastorik. Baina ez dut eskortasuna zabaldu nahi. Eta hor zure galderakin, eta gero etorri zei berriro zurea, ni batzen naiz, hasieran, guandikoan batzen naiz, martxoaren 7. Iaz. Nola zegoen negazionismoa gure artean, nire kuadrillan, nire baitan. Italian dago. Negazionismoa 3 minutuko arrazonamendu bat nahikoa zen jakiteko hemen zegoela, olatua. 3 minutu, ez zan gehiago behar. Ez, dago Italian. Eta agertu da kasuren batan, hemen ez dakiz eta hor, eta gu behunden taberna batean, zerbeza batzuk hartzen, lasaitasun osoz, ez ikusiarena egiten. Nik uste dut hori negazionismo mota bat dela. Bueno, gero evoluzio bat dago, baina ja, plas! Zentzu horretan esaten izun leheno, ez? Kontuz. Niretzat, beldurgarriena hori, irizpideak aldatzen direnean, egun berean, ez? Pertsona bat jartzen da oso exigente minbiziaren kontrako tratamendu baten aurrean, eta gero erabat sinestun agertzen da auskalo zenolako tratamendu duaren aurrean. Iruditzen zaite harri-harria. Hoi da negazionismo mota bat zentzu horretan. Hor, exigentzia maila erabiltzen da modu arbitrario batean. Nahi erara. Nik uste dut, pentsamendu kritikoak horri aurre egin behar diola. Baina arriskutik librez gaude. Mila esker, egin duzun hitzaldi argi eta ordenatuagatik. Ni badukate zurekin konpartitzeko gogoeta bat eta galdera bat, Begoña egin duen galderaren
lotu zait, COVID-atik desbiatuko naiz. Lehenengo botako izu galdera eta gero gogo eta edo kezka. Begoña egin du galdera nire ustez oso egokia, gizartearen pensamendu kritikoaren, maila, no? Ikateko nizuke, zure ustez, instituzio politikoek zenbateko gaitasuna duten, zure ustez, pensamendu kritiko hori gauzatzeko bidean. Zer duena, Nussbaumek aipatzen duena ikuspegi sokratikoa, eta berriro Begoñak egin duen kontogatik oso interesgarria da, bere aipatzen duena da, ikuspegi dialogiko hori garatzea. Baina uste dut, nire kezka uste dut Euskal Herrian zer esanik ez, eta mundu mailan baduela nahiko esperientzia nun, pensamendu kritiko hori gizartea edo jendarteen ikuspegitik hori gauzatu nahi den, baina gero instituzio politikoek ez dute usten. Hor dago nire ustez kristalezko zabaia handi bat. Orduan, betik angorako bidea, urruti gaude hezkuntzan, baina egin daiteke, badaude esperientziak, baina ea hori gauzatu daiteken, goitik berako bideak ez baditu aukerarik ematen. Hori nire ustez, instituzio politikoek oro har, esango dut modu absolutoan, batzutan dauda letxea, bestatzen da diputazioa, bestatzen da jaurlaritza, bestatzen da... Pensamentu kritiko hori praktikan jartzerako orduan, errotik mozten dute. Orduan, gauzatu daiteke gizartean, jendartean, pensamentu kritiko hori, baldin eta instituzio politikoek kristalezko zabaia jartzen baldin badute? Hori da galdera. Bai. Bueno, berriro oso eskor hitz egingo dut. Baina koska dago hezkuntza sisteman, edo kosketako bat. Eta bide okerretik doa dena. Esan gero eta nabariagoa da, bultzatzen diren balioak hezkuntza sisteman direla balio teknoenpresarialak, etekinei begirako balioak, eta horiek nagusitu dira. Eta horiek ja txertatu daude guregan hezkuntzaren sistematik pasagaren neurrian. Ordan hor borrokarik edo borrokagunerik handiena hor dago. Eta horizontea ez da oso baikorra, baina hor noski beste balio batzuk bultzatu behar dira, hasieran aipatu dut disiplina artekotasuna, ez irudikatu disiplinak modu gotortu batean, ez dakit, hori dena egin behar den berrikuspena benetan sakona da. Eta ez dira ikusten zantzu honak. Proposamen honak egin direnean, edo gutxienez bide honetik zijoazen proposamenak egin direnean desegin dira. Eta gertatzen da zuk esaten duzuna. Orduan, baino balioiek bultzatzen balin badira hezkuntza sisteman gizartean zabaltzen dira eta gertatzen dana. Ez da harrigarria gero jarrera oso berekoiak, nire etorkinen kasua iruditzen zait, harrigarri bat, ikustea ondolatzen pertsona batzuk beste batzuk ondartzan aldi berean. Ez dakit, hor balioen auzi badago, eta noski hori aldaketa sakon bada. Eta Nussbaumek, besteak beste, baina Nussbaumek aldarrikatu du behin eta berriro aldaketa sakon bat hezkuntza sisteman. Baina berak iragartzen zuena Estatu Batuetan etorri da ona. Beti bezala. Etorri da ona, eta hiltzatu da. Eta balioiek nagusi dira. Eta Estatu Batuetan ikasketa batzuk baztertzen dira etekinak ez direlako ikusten. Baina ez filosofia, hori ez da fisika teorikoa. Kezka daude. Nun daude? Ez dira ikusten eta orduan politikariak gauza dira horrelako erabakiak hartzeko, ez? Orduan ez nauzu harrapatu egun honean.
Eta, bueno, jaspaldiko kontua da. Esan edo, egin daitekena da, bueno, segi, baino oztopoak handiak dira. Askotan esaten duzu, egiten duzu planteamendu bat, eta ikusten duzu doala baino kontrako bidetik dena. Eta, ez dakit, ez da planteamendu iraultzaile bat, nahiko planteamendu sensatua. Eskatzea, bueno, hezkuntza sisteman dauden harresiak eta gotorrak kentzea, ulertzea beste modu batean artearen, zientziaren, filosofiaren arteko harreman hori, eztabaida etiko politikoak, eskola izatea benetan integratzailea, eta ez elitista, badago elitismo puntu bat, hemen, eta toki guztietan, eta ez dakit, ez dakit, baina, bueno, arrazoi osoa duzu, ez dakit zer esan. Atzaldeon. Kaixo. Eskerrik asko. Niretzat olan pizgarria dabil izaten, zuen zutea. Zure egunik onena espada be, behintzatu azabitz lortzen nigan, zerbait piztea, ez? Eta piztudan gauzetariko bat, da galdera bat. Eta galdera da, pentsamentu kritikoa, ez genduke bebai, pentsamentu kritiko batekin begiratu beharko. Esan gurot. Hitz egin dozu empatia, jarri bar dugula hor lehengo leku baten, jarri bar ditugula lehengo leku baten emozioak, sentimenduak. Azken finean ikusten ez dugun guzti hori. Ikusten ez dugun guzti hori eta zientziaren kanpo geratu dan hori. Gure zientzia hontan, gure gizarte modernitate, occidental hontan. Eta guzti hortatik, etorten jaten galderia da bebai, ez genduke sortu behar pentsatzeko modu berri batzuk. Asko etorten jaten zuten zintxudan bitartean, Boaventura de Sousaren dekolonizazioaren eta epistemologia dekolonialaren idea, ez? Hau da, gizarte hontan daukagun pentsamendutik, ez dakit sortu gaiken esperantza bat daukogun egoera honi aurreiteko. Zuk aipatu dozu bebai negatibidadia apur batez, ero askotan daukoen gizarte hontan itxaropen falta. Zelan urten bieu daukoen egoera hontatik. Ez ja COVID-a, azkenian COVID-a izen leike oin urgentiena, baina ez dut uste importantiena hori danik. Ze COVID-a superauko, baina etorriko die beste virus batzuk, emigrazioa aipatu dozu, osea, latza da, ez? Gabitz pertsonak itxasuetan hiltzen usten, ez dagoelako borondateik. Eta orduan, etorten jaten idea hori da, bai, pentsamendu kritiko bat ez geuke eukibihar pentsamenduan, zelan gabitzen pentsamendua sortzen, ez dau sortu beharko beste pentsamendu mota batzuk, emozio horreik, sentimentu horreik, empatia hori, kontutan euki alizeteko, eta ez dau berakat zopia deskubriru bihar. Ze pentsamentu horreik badaz, adibidez, herri indigenak daukien pentsamentuak die. Eta ondion gure gizartiak, gure kulturak, gure zientziak onartzen eta bere lekuan jartzen ez ditxun pentsamendu batzuk, ez? Edo kosmobizio batzuk. Berez badazenak, baina bere lekua ondion ez dotzauenak emuten, agian daukoen humiltasun faltagatik. Daukoen apaltasun falta horregatik eta ondion arrazoia jartzen duelako guztian gainetik, eta ondion emozioak, sentimentuak, maitasuna, zaintza, askotan aipatu dozu zaintza, baina ondion ez dugu ikasi zaintzen. Gure planeta hontan dazen beste pentsatzeko modu batzun balio hori, ez? Takit, idea horreik piztu jat. Pentsamendu kritikoa izatez kritikoa da bere buruarekin. Esan dut, nik momentu batzuetan aipatu dut, eta da egile askok aipatzen duten eredua, esate bateko zientziarena.
pentsamendu zientifikoa eta zu orain kritikatu duzu pentsamendu. Baina, bueno, hori niretzat da pentsamendu kritikoa. Zientziak badu pentsamendu kritikoaren ideia bat bere baitan, horregatikan teoriak berritzen dira, eta teoria zarrak erortzen dira, eta sortzen dira berriak, eta kreazionismoa geratu den tokian, eta etorri da darwinismoa, eta batek daki. Horan, zientziaren baitan pentsamendu kritikoa badago, baina eta pentsamendu kritiko horrek aukera ematen dio aldaketak sortzeko, berritasunak ekartzeko, baina akats asko daude. Martxan dagoen makina horretan. Eta hor aplikatu behar zaio. Ni horri deitzen diot pentsamendu kritikoa. Ordan da autokritikoa da. Esan ere, pentsamendu zientifikoak dauzka ezaugarri bikainak, gaur saiatu naiz batzuk azpimarratzen, baina gero dauka alderdi ilun bat, eta pandemian argazki eder bat atera dezakegu, ez dakit, txertoaren historian eman dezagun. Seguro egon dela jendea lan egiten, batzuk 1000 euristak izango ziren, ikertzaile bikainak, gauta egun lan egiten, zintzilariak benetakoak, baina gero hori farmazeutika bati lotzen zaio, eta ez daki zeri, eta bueno, agertzen zaigu instituzio erraldoi bat, estatuekin negozioetan dabilena, eta hor alderdi ilunak, nun nahi daude, hor aplikatu behar zaio. Orain piztu da eztabaida farmazeutikaren gaina, baina hau historia zarra da. Egin diren gehiegikeriak oso zarra. Salatu izan da behin eta berriro. Bueno, ea, historia honetatik zeuzer ikasten dugun. Baina, bueno, ez dakit. Pentsamendu kritikoa autokritikoa da. Izan beharko luke. Ni gustatzen zaizkide Goldstone, Carten eta hauen testuak irakurriz, ikusten duzu nola gu beste ikuspegi bat daukagu, baina kokatu zure burua 18. mendean, emakume bat, eta iraultza frantsesa begionez. Eta han dagoen pentsamendua begionez, miresmenez. Baina, kapasa izan makina hori, martxan jarri den makina hori, pentsamendu kritikoaren eskotik, neurri handi batean, martxan jarri den makina hori kritikatu. Hoi da jarrera niretzat eredu bat. Baldintza oso zailetan, noski, mespretsua jaso zuen, bueno, Kolontairen kasua gertuago dago. Da jarrera bat, gauzei arretaz begiratzea etengabe, jakin gizakiok errealitateari aurre egiten diogula baliabide xume batzuekin. Eta orduan guk ateratzen dugun argazkia, bada gure argazkia, baina errealitatea da, eta horretaz jabetu, utseginkorra garela izatez. Eta hori askotan diskurtso zientifikotik kanpo egon da. Beti beste jarrera bat aldarrikatu da, baina bueno, gero praktikan zientzia aldakorra izan da. Naiz eta aldakorra izan da. Ez dakit, maten du ezaudela ados. Esan. Bai. Baina jarraitzen dago izaten neurtu daitekeen zientzia hori. Osea, azkenian da zientzia bat, nik planteatu gurotzutena da, ez duela sortzen pentsatzeko modu berri bat. Jarraitzen duela pentsatzen, arrazoiaren eskema estu horreikin. Ez garela irekitzen beste realidade batzuk pentsatzeko aukeretara.
ez dakizelan adierazi ondo, ez? Baina objetibotasuna kuriosua inja, eta adibidez, zelan objetibotasuna saltau indozun. Ez? Bai, ni objektibotasuna aldarrikatzen dut toki guztietan. Eta haizearen kontra. Baina imposiblia da. A ber. Hori da kontua. Horra gure nago iristea. Nire ikasleen azterketak zuzentzen ditudanean, batzutan objektiboagoa naiz beste batzutan baina. Zergatik? Eman dezagun, ikasle bat ez dudala gustoko. Usurbildarra delako. Eta horrek bideratzen du nire ebaluaketa. Bueno, objektibotasunaren, horri nola deitzen zaio? Subjetibotasuna. Hoi da. Objektibotasunaren kontrako jarrera batean zaude. Eta hori egin dezakezu hobeto edo okerrago. Eta ez dago absolutu bat. Nik balio absolutuetan ez dezinisten. Baina objektibotasuna da termino bat erabiltzen duguna adierazteko justifikazio prozesu horietan gauzak noiz egiten ditugun hobeto edo okerrago. Ni horrela ulertzen dut. Eta ni nire burua batzutan ebaluatzen dut termino horietan. Esan dut, izan naiz, zu deitzen duzu, subjektiboa, edo hau bai objektibotasun falta. Hora, ni kontzeptu hori aldarrikatzen dut testu inguru guztietan. Zientzian ere bai. Eta askotan zientzian objektibotasun falta egon da. Zergatik, esate baterako. Egon dira bi hipotesi azokan esan dezagun, eta bati ez zaio kasurik egin. Zergatik ez zaio kasurik egin? Eman dezagun, emakumea zelako. Proposatzen zuena. Ni horri deitzen diot objektibotasun falta. Ez daukat beste hitzik. Nik objektibotasun hitza erabiltzen dut asko. Eta beti, esate izut, ikasleekin askotan borroka daukat, badagoelako lelo bat esaten duena, ez dago objektibotasunik. Ez dakit, nik ez dut espero objektibotasuna absoluturik. Niretza da, ez dakit, itxasargi bat. Niretza da, erreferente bat. Kazetari baten, artikulu baten aurrean. Nik ikusten ditut gertakari batzuk, eta ikusten ditut bi artikulu. Eta bati buruz esaten da, xapo, eta beste esaten da, baina zer da hau? Hau aurre iritziz beteta dago. Honek ikusi du, inork ikusi ez duena. Hori, nola deskribatzen duzu egoera hori? Nik hortarako erabiltzen dut objektibotasun hitza. Hori da, nik egiten dudan erabilera. Askotan definitzen dut objektibotasuna aurre iritziak minimizatzeko ahalegin gisa. Minimizatzeko. Beti egon daitezke. Nik ez dut sekulan erabiltzen zentzu absolutu batean, baina objektibotasuna da balio oso interesgarria. Desiragarria. Baina beti dago sujetu bat, ez? Bai, baina... Eta sujetu hori beti dabil baldintzatzen objektibotasun hori, ez? Bai, baina ni sinisten dut eztabaidan, kontu asko ez da, ni nagoen tokian, zu zauden tokian, baina hitz egin dezakegu fenomeno bati buruz. Eta iritsi gaitezke toki batera. Iritsi gaitezke hipotesi batera. Eta hori ez da eternoa. Hori da, behin-behineko aterabide bat, asetzen gaituena momentu batean, ondo esplikatzen du, esplikatu nahi dugun hori, eta behin-behineko sonartzen dugu. Eta aurrera. Esan nahi, Ptolomeok pentsatzen zuen lurra etzela mugitzen. Baina Ptolomeos objektiboa zen. Nik horrela deskribatuko nuke. Oker zegoen. Lurra itxura guztien arabera mugitzen da. Bea pentsatzen zuen ezetz, baina pentsatzen zuen zintzo. Gainera ez da oso arraroa pentsatzea ez dela mugitzen. Ez da batera arraroa. Pentsa gara jaietan.
bueno, beak aztertzen ditu fenomeno batzuk, ez dakit zer, eta, bueno, pentsatzen du lurra ez dela mugitzen. Eta egiten du teoria bat esplikatzeko, gorputz, zerutarren mugimenduak eta bar. Bueno, bere justifikazioak onak dira, oso onak. Ni horri deitzen diot objektiboa. Baina ez absolutua, no izango da absolutua, oker dago eta. Baina zintzo jokatu du. Saiatu da, egin ditu, jarri ditu bere justifikazioak zure begi aurrean. Zuk aukera duzu ikusteko. Eta esateko, hau ez. Edo hau hobetu behar dugu. Edo, ez da, publikoa da, ez da, hizkuntza publikoa da. Orduan, eta zientziaren jokoa da proposatzea beste zeozer publiko bat, teoria bat, esplikatzeko fenomeno bat. Nik horrela ulertzen dut zientzia. Eta hori egin daiteke hobeto, okerrago, askotan aurreiritziak daude, aurreiritziak eta gauza okerragoak, hori kritikatu behar da. Askotan jabetzen gara 100 urte pasata gero, baina nik hori guztia deskribatzeko edo esplikatzeko, niretzat objektibotasuna da kontzeptu zentral bat. Nik berizten dut, kazetari baten lana, esaten, artikulu hauek, objektiboagoak dira. Horrela esaten dut. Horrek ez du esan nahi, perfektoa denik, zuzentzerik ez dagoenik, da konparazio bat egitea, beste batekin. Gutxinez esatea objektiboagoa da bestea baino. Nik aldarrikatzen dut kontzeptu hori. Ez dut ikusten arrazoi, onartuta, zuk esaten duzu, noski baietz, ezagutza kokatua da. Pertsona batek egiten du beti toki batetik, baino toki batean egoteak ez du baztertzen puntu komun batzuetara iristea. Ez du baztertzen. Orduan, bueno, hau dena pentsamendu kritikoaren baita horregatik niretzat objektibotasuna oso importantea da. Da balio positibo bat. Zentzu horretan badakit objektibotasuna hitza ulertu daitekela agian eraskotara. Baina, bueno, zentzu honetan ulertuta niretzat da justifikazioaren kalitatea. Zu daukazu uste bat, galdetzen didazu zergatik uste duzu hori. Eta nik ematen dizut esplikazio bat. Bueno, esplikazio horren edo justifikazio horren kalitatea da objektibotasuna. Nik hor kokatzen dut hitz hori. Orduan, pentsatzen dut, ez dakit, ematen diren justifikazioak pentsatzeko birusa badagoela, oso sendoak direla. Ez dut baztertzen, nik filosofian gutxi baztertzen da. Baina, bueno, agian oker gaude, baina itxura guztien arabera birusa dago eta justifikazio sendo badaukagu. Gero beste gauza bada, xetasunetan sartzea. Nola funtzionatzen duen, nola pasatzen den pertsona batetik bestera, ez dakit zenbat irauten duen, hor ari dira. Eta hor, badaude justifikazio sendoagoak, utxeginkorrak, orain izugarrizko erakusleioa daukagu. Kontzeptu hauek, hauen bitartez ebaluatzeko gertatzen ari dana. Gertatzen dana, orain dikan, falta zaigu distantzia pixka bat. Gaude... Ez dakit, liatu nahi uste dut. Nik usten dut 8:05, agian amaitzeko unea hauxe izan litekela. Eskerrik asko Agustin, eskerrik asko bertaratu zeaten guztioi, eta hurrengora arte. Eskerrik asko.